liburuska hau egiterakoan, argazki batzu jarri behar ziren, eta hor lide, Pilarren Iloba, ibili da, fotografisa horreik egiten, ipintzen, ikusi duzuen, ikusten liburuzka nahiko txukun gelditu dela, hor egon da lideren sormen artistiko hori, eta hortan lagunduzo Gorka Salmeron argazkilarisak, eta horrela, jende guzti honi esaten dezaten, eta jarraitu neike eskerrak emuten. Baita be, dantzarisak, pres dauzienak gero aurrezkoa dantzaiteko, zer esanik ez, txistularisak, zer esanik ez, udaleko teknikarisak, bai Jon, bai Kike, hemen egon dira guri laguntzen hau prestatzeko, eta, eurak ipini dauen, noski, baina, esan nahi dut, harrera eta harreta benetan izugarri izan dela. Astuko jan norbait, eta parkamena eskatzen dut ja, aldez aurretik, astuko jatelako, ze lan hau, kolektiboa izan da alde guztietatik. Eta jente asko hartu dau parte, bakotxak ahal izen dauen moduan, Pilarren ganako maitasun eta jente asko miresmen handizarekin.